Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon iritsi da beste ostiral bat eta galdera bat egin behar dizuet. Zenbat astelen izan ditu zuen asteak? Kafeina litroka behar donik. Nik sekula ez dut kaferik hartzen, eta gaur hartu beharrean nago. Ez, goiuri ez, Ostiralak dira gure territorio libre bakarra, favorez? Bai, baina gaurko efemerideak ikusi ditut, eta hasi aurretik nekatuta nago. Altze zirri borratu, xeluneak esan naiz zure espainetan, hil nahi duen poema nekatu bat naiz, zure espainetan, hil nahi duen poema nekatu bat naiz. Zer du urriaren 11ak? Gaur ez da kirolaren mundu eguna, ez da loezinaren nazioarteko eguna ere. Ez inigo okerrako, gaur heteropatriarkatuaren munduko eguna da. Ara, Baina hori ere badakar gure egutegiak, Esango nuke? Noiztik existitzen da ba? Beti danik, kusiko duze. Hasi gaurko egunez gertatutakoei begira eta nabarituko duzue ari batek lotzen dituela guztiak. Heteropatriarkatuak. Gaur hemeroteka ez, gaur heteroteka kontsultatuko dugu. Heteroteka. Yo estaba ahí en urgencias, acariciando el límite. Necesitaba algo infalible. Yo estaba de rodillas pidiendo perdón a vuestro Dios por no saber decirle que no. Gaurko egunez 1972 urriaren 11an Marie Claire Chevalier eta bere amaren aurkako epaiketa hasi zen Frantzian. Marie Claire 16 urteko gaztea zen eta bortxaketa baten ondorioz geratu zen haurdun. Abortatu ostean bere bortxatzaileak bera salatu zuen. Giselle Halimi abokatu eta ekintzaile feministak defendatu zituen, eta Simone de Beauvoirek arazo politikoa zela esan zuen. Epaiketa irabazi zuten, eta epaia mugarria izan zen Frantziar estatuan abortua legeztatzeko. Epaia txalotua izan zen arren, Marie Claire Chevalierrek urtez pairatu behar izan zituen egoera traumatikoaren ondorioak. Eta zein izan zen gertatutakoaren erruduna? Heteropatriarkatua, noski. Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Heterotekak dio, gaurko egunez, 2017an, aurkeztu zutela Sofia robota nazio batuen erakundean. Gogoran duzue Sofia? Bueno, unai elordi hidalgoku baino hobeto azalduko luke, baina saiatuko naiz. Sofia robot humanoide bat, zehazki ginoide bat da, Hanson Robotics konpainiak garatua. Ikasteko, giza portaerara egokitzeko eta horiekin behar bezala lan egiteko diseinatu omen zuten. Sofiak adimen artifiziala, datu bisualen prozesamendua eta aurpegiaren azterketa erabiltzen ditu. Gainera, keinuak eta aurpegi adierazpenak ere imitatzen ditu. Eta gaida zenbait galdera erantzuteko eta elkarrizketak izateko. Titi handiak dauzka, gerri estua, ezpain gorriak eta nola ez. Ama izan nahi duela esan du, bere ametsa dela. Harritzekoa, Robotek ere ezin dioti hiperfeminizazioari ies egin. Zer adierazle dau? Heteropatriarkatua. Zaropena gotzen, beldurra gorpuzian, sentitzen dotena ezatera. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik ez. Eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotzu, eskubiderik emoten. Eta gaur hainbat herrialdetan armairutik ateratzeko eguna omen da. LGBT komunitatea osatzen duten pertsonen giza eskubidez jabetzeko eta gizartearen aurren sexu orientazioa
askatasun oso adirazteko sortutako eguna. Egun honen data Washington DC-n 1997 egin zen gay eta lesbianen eskubideen aldeko martxa nazionalaren urteurrenaren ondorioz. 70 herrialde inguruk legez kanpokotzat jotzen dituzte sexu bereko pertsonen arteko harreman baimenduak, eta gehienek espetxe zigorrekin zigortzen dituzte. Gainera, legez zigortuta ez dagoen herrialdeetan ere LGBTI kolektiboko pertsonek diskriminazioa eta gorroto krimena jasaten dituzte egunero. Ara, zerekin egin dugu topo berriz? Heteropatriarkatuarekin. Hemen gauza gertatzen da, ez da zergatik niri LGTBI asko zerrexago egiten zait, eta goiurik LGBTI erabiltzen du. Bai. Eta... Nire dezaiago egiten zait. Bai, zera, mendian jun eta hola, sustrai bat hola bidetik etopatzea bezala izaten da. Niretzat zentzu gehiago dauka elkartzea orientazio sexualak, eta ze transexualitatea ez orientazio sexuala, ez identitatea da, eta orduan, lesbianak, gehiak, bisexualak batetik, eta transexualitatea eta intersexualitatea bestetik. Bai, eta zentzu guztia dauka, baina uste dut gehiago erabiltzen dela LGTBI, ez? Bai. Baliteke bai. Nik ez dut nahi normala izan, sentitu pentsa endezte. Aizu, etorkizuneko belaunaldiek salbatuko te gaituzte, ze inkestek diote neskatoak inoiz baino feministagoak direla, naiz eta mutikoak inoiz baino kontserbadoreagoak diren. Gaur, urriak 11, neskatoaren mundu eguna da. Data hori Nazio Batuen erakundeak aldarrikatu zuen 2012an. Munduko neskateia guztien eskubideak aldarrikatzeko. Eta ohartarazteko beren generoarengatik oztopo asko gainditu behar dituztela. Heteropatriarkatua. Mundu osoko 370 milioi neskatok baino gehiagok, 8tik batek, jasan dituzte bortxaketak edo sexu abusuak 18 urte bete baino lehen. UNICEFek egun honen harira argitaratutako zenbakiek ekitea eskatzen dute aurren aurkako sexu indarkeriaren eskala globalari aurre egiteko, izena duen ikerketak ondorioztatu duenez. Ara, heteropatriarkatua, bere gorenean. Cada minuto de cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos, las desaparecen. No olvides sus nombres, por favor, señor presidente. Por todas las compas marchando en Reforma, por todas las morras peleando en Sonora. Eta oraindik asko jarraituko dute esaten, generoak ez duela zerikusirik indarkeria kontuetan. Emakumeok ez dugula diskriminaziorik jasotzen edota feminismoa, matxismoa bezain kaltegarria dela. Horientzat guztientzat, zorionak, gaur zuen egun bikoitza delako goiurik aipatu du heteropatriarkatuaren mundu eguna dela, baina nik topatu dut egutegian beste nazioarteko egun bat. Bai, hemen zintzilika, dauzkat. Arrautzen mundu eguna! Kong! Arrautzak behar direlako bai horrelakoak esateko. Hene barrabila handi maiteak, zorionekoak zuek, eskerrak eman beharko zenituzkete. Emakumeok berdintasuna soilik aldarrikatzen dugulako eta ez mendekua. Ahi bidaze kantu derra topatu dudan, hau, irotzeko. 4 décadas y pisadas de fuego al andar. Su figura ya no es la de los 15, pero el tiempo no ha de marchitar ese toque sensual y esa fuerza volcánica de su... Ai, ikuste... zer. Ez samarri zen, ezin dut hau saiestu. Gari batean, gazteako didan kolaboratzea ibiltzen nintzen duela urte asko eta jongotzenekin, harreman handia noen. Eta jongotzenek beti esaten zuen, Bertin Osbornek sortzen ziola olako itxura edo bai bat barrabil pare handia ukitzearena. Bai, horrek uki behar du barrabil pare latza. Bai. Eta orduan, gaur arrautzen mundu eguna izan da, eta Bertin Osbornek horrelako arrautza handi kantuak eukita. los años que es mejor. Señora de las 4 décadas, Oiana. Hau zuri eskenitako kantua da. Nigan pentsatu egin zuen. Bai, dudarik etzazu egin. Bueno, Juri, baina zuk ja energia, amorru hone guztiak eman dizu behar duzun energia. Bai, egia da. A ber, baina guain nola ematen diogun buelta honi, gonbidatukin izan barko duz, biegira. Atzeko zaurrera hasiko naiz. Maier Mundu Amendiara etorriko da, kafe hutsa hartzera. Eta aurretik, astebururako planen agenda osatu dizuegu. Ikusi mikusi, aurre eta gazte literatur azokaz ere arituko gara. Gaur eta bihar ospatuko dute Saran. Eta Juan Inazio Artxoagak euskal mitologian barrena egiteko bisita gidatu bat gomendatuko digu. Gentien akabera ardatz izango duena. Entzuleok, urriak 11 ditu gaur eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zaren.
zuekin, Oiana Maritorenaken be, egunon? Ui, mikrofona iriki beharko dut, ba? Egunon, Oiana. Zuekin Goiuri Ezeiza, handi, egunon? Kaixo. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurdide gaur bigarren kafeak 837 du, goizak 10:18, urriak 11, gu 3, zuekin, urrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan. Ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Ez dut asko behar, askatasun printza bat, negar markoei ere, etekinen bat, atera behar aldire. 10:20 egunon guztioi, diomen indio krek egunon, gaztiak, gorkak egunon, gorka, nahi dezute kulturzaskatilu bat, jo, gorka, autobomborako zure joairak ez du mugarik, atento, ia honen bukaeran, zozketa dator, osondo. Edita Brokosek ere egunon, gorkak dio, a ber, LGTB da, punto. Bueno, vale. LGTB i eta danakoa, plus da guztia, esan nahi duena da, TB orden hori. Uste Goiuri, zuk asmatu duzula, ez? Bete, ez? Gehiago erabiltzen da, ez? Erabiltzen da, Inigo, zer modu zure pianoa? Oraintxe kontatuko dizuen dene maite dut, eta pianoa gaizki. Pianoa ez da ondo. Behintzat Josunerekin selfia, bai, Josune Belez de Mendizabal, ez dut esango desvirtualizatu genuenik, ze inoiz egon gara, baina denbora askoan enuen Josune aurrez aurre ikusi, eta atzo Gasteizen gure kontzertura horbildu zen, esan ezinekin, Janire eta biok aritu ginenan akustikoan, Julen Goikoetxea teknikari lanetan, eta Josunera iritsi zenean, bigarren kafe eren bat edo, antxe zuen, eta egon ginen. Indiokerrek dio, konturatu zeaten nola Inigok, barkatu, aldatzen duen tonalitatea albistegietan hitz egiteko? Serio jartzen da. Ze albistegietan? Peirekin egiten da sarrera horretan? Edo zer Ez dut uste, ez? Albistegietan, telebizan edo esan nahi dut. Ez dakit, edo... Edo sarreran ja, ez dakit. Edo ez dakit zerri egiten dien referentzia. Idio gare dio, bai zer. Bai zer. Lehenengo gauza esan dezuna, Peirekin, bai, egia da. Bai, karo, gatoz informazio tarte batetik eta hor zubilan egiteko, eta bai, aztertuko dute tonuaren konto indioker. Gustatze zait, nabardura hauetan fijatzea. Ze Oiana? Baina Peirena bakarrik entzuten dute hemen daudenek? Ez, irrati guinen bitartez. Guztiek? Benetan? Neki, nik esaten nuen zergatik iten doa guztia, ez diazu inoiz azaldu, eta hor txentzuten zintu da. Proba moduko bat izangoa. Ez. Naiz irratiaren uinetan Pei eta bion arteko kontaktori egiten duzu, egiten dugu, zubilan bat egiten da, programa batetik edo informazio tartetik bigarren kafera, bai. Ez dut asko behar, askatasun printza Zein da zure maite dut, Oiana Maritorenaken, be? Onartu behar dizut, gaben entorrela. Baina justu ointxe jaso dut mezu bat, eta hoxe aipatuko dut. Nik garai batean irrien lagunaken parte hartu nun, Ane Pirata eta Marika Lambre pertsonaiak egiten dituen,
Eta egia da bukatu zela fase hori, nahiko modu berexian, baina bukatu zen. Eta oraintxe justo idatzi didate bertatik irria jaia ospatuko dutela urrian, amaieran, eta gonbidatu nahi gaituztela pixkat, bertan parte hartu degunak, eta olakoak. Eta kriston ilusioa indit, sentitzen dezu ez, egia da horre ontzea, horren parte ere izan zara, politia izan zan, erronkak ere izan dituen, ze ane pirataren egin nuen pare batetan abesten, eta onartzen dut ni ez naizela abesten oso jaiua, baina, hori ere erronka bat izan zen, eta ilusioa indit, eta, bazkenean euskal txikitxoei egindako zerbait da, eskaintzen zaiena, proiektu politia, eta aukera baldin badukat, bertan egon naiz, eta politia izango da berriz ere elkarrekin egotea. Eta zure maite dutago, Juri? Maite dut eza daukat. Ara, harritzekoa. Bai, begira, ez dut bat ere maite, hotel bateko check-in ordua. 4:00 aurrera denean, Lauetatik hasi da? eta check-outa 11:00-etarako. Bai. Osea, nik hartu dut hotel bat. Ez dut oraindik izena esango, ez dakit ondo dagoen edo ez, baina bueltakoan agian, bai, hotel bat hartu dut. Eta atzo bidali zidaten emaila esateko ordutegiak, eta check-ina da, arratsaldeko 4:00 aurrera, eta 11:00-etarako, horrengo gunean, joan egin behar dut, baina, erotzen ari gara. 5 ordu lapurtu dizkiozun ere egunari da. Erotzen ari gara, osea, 4:00-etik, ulertzen dut, arratsaldeko 4:00 egin behar balin badut check-ina, utzi dazu, ez dakit, 12:00 arte sikiera, ordu batak arte. 11:00-etarako alde egin behar dut, baina aurreko egunean 4:00 baino lehen ezin nahi sartu. Iruditzen zait, pasatzen nahi diela. Lotxagarria. Eta ikusiko dut eta konprobatuko dut, baina ez da hotel, 600 logela dituen hotel horietako bat, eta orduan ordu asko behar dituzu logela guzti horiek garbitzeko. Orduan, ez dakit, iruditzen zait, pixka bat boterearen abusua dela. Aitzetara itxasar gila. Tira, bai, merkatuaren, efizientziaren legearen aplikazioa, ez? Gero eta ordu gutxiago, zure logela da aulki bero bat bezala. Logela hori zuk 11:00 utzi, ordu bitarako garbi dago, 4:00 sartu da beste bat, eta ñapa. Eta horrek ere egiten du garbiketa sistemen prekarizazioan, dena askoz kontrolatuta gotea. 3 ordutan hotel guztia garbitu behar da. Ez dakit, pixka, asarra nago. Bai, nazkagarria da. Hemen ari gara Izaki Gardenak entzuten, Izaki Gardenak proiektuaren baitan, pasadenaren entzun genuen, Libe ere entzun dugu, egia esan, zoragarria da, Gasteizen horrelako musika proiektu ederrak izatea, baina batez ere zoragarria da Gasteizen jotzen duzunean, eta arazo handi badaukazunean, Gasteizen lagun musikariak izatea. Denbora galdu nau. Atzo, aipatu genuen uste dut, Josune Belezen Mendizabalek inoiz hitz egin digulako, Izaskun Arrue kulturgune berri hortaz, eta Izaskun Arruen jotzen genuen horretan, nere pianoa, nere Nord Stage-a, ez da piano makala egia esan, hil egin zen. Egia esan, arazoak ematen dabilkit, duela aste batzuk, nere lengusinaren ezkontzan jotzen biriatu ondoan, ez dakit zehazki ze herriren, urruñako lurrak diren, baina bilatutik gertuago dago behintzat. Antxe generador elektriko baten bidez edo elikatuta egon den denak, bai sukaldariak, bai katerinak, bai DJak, eta baita ni ere, nire pianoarekin, eta uste dut korronte piko batek kalte egin ziola, baina uste genuen fusible bat izan zela, hori aldatu eta egia esan, pixkatola kuarentenan neukan pianoa, norabait biali aurretik, beste, ez dakit, ondorioren bat edo izan zezan, behin hori aldatuta, zebilen, egia esan etzegoen asko esateko, baina, egia da, ari zela, pixkanak agozarrarak egiten, atzo behintzat, eta nabaritu genuen, pedalak, sustain pedalak etzuela funtzionatzen, zer izango da, pedalaren kablea moztu, kablearen barruko zerbait den, auta beste, eta olako batean piano itzali egin zen. Artean, kontzertua hasteko ordu erdi falta zen.
eta nik janirerekin akustikoan, esan ezinekin, badaramat pianoa eta badaramat kontrabajua. Baina enaiz ezer, baina izatekotan pianistagoa naiz, kontrabajista baino. Beraz, kontrabajua izorratu balitz, kontzertu guztian ere nordarekin egitea etzen arazo bat, baina kontzertu guztia kontrabajoarekin egitea, inoiz abesti horiek kontrabajoarekin jozpa ditut, zailagoa zen, eta hor txibili ginen, txarrenera, batzuk improvisatuko dut zerbait, abestiak badakizkit, urtea pare bat badaramagoia disko jirau egiten, eta zerbait egingo dugu, eta igual besteren baten ikusten badut oztopo gehiago egingo dudala, zuk bakarrik jo, eta bar. Eta arasi ginen deika Gasteizko ezagunei, lagunei, tartean Josune berari ere, eta Josunek, hau gartxitok, edo libek, eta nik, ostras, libe, eta jo onda hemen daude, klaro, Gasteizen gaude, eta batzutan ez dela konturatzen ere nola joan zaren, Mikel Urdangarin ere angertu bizi da, baina justu berarekin hitz egin nuen arratsaldean, eta diskoaren azken ikutuak ematen zebilen estudioan, beraz, banekin bera etzela oso aukera erresa momentu hortan, baina Josunek libe aipatu zigunean izan zen, ostras, libe, duela gutxi beste gai batengatik ere arekin izketan izan nintzen, eta, hango arduradunak, aretoko arduradunak deitu zion, pixka bate, harremana dutelako, eta, libeke segituan esan zigun, lasai egoteko, ekarriko zigutela piano bat, 2 piano mantzizkigun aukeran, eta Libe Garzia de Kortazarri mila esker, baita Jon Basaguren ere, uste dut Jonek egin bari zantzuela gero furgoneta taxista lana, beraz, Izaki Gardenak pasadena Libe tarrei, hemendik besarkada handi bat, mila esker, esan beharra daukat honek karmarekin baduela zer ikusia, nik ere inoiz egin ditut horrelakoak, korrikan norbaiti favorat egiteko nire piano utzi, atzu hiltzen piano hori utzi, beraz, uste dut karmarekin ere zer ikusia baduela, eta mendik eskerrik beroena, Liberi eta Joni ere bai. Iristerik ez dago. Ez dakit Juan Ignacio Artxogak maite duta prestatu ote duen? Ez prestatu, baina, beti ikuspuntu aldaketa gustatzen zaita, zuek aitatu duzuena, gogoan nebilkin pixka bat ez da. Gero esango digu, Goiurik handik etortzen danean zer iruditu zaion, baina, orduen kontu hori, bi aldetatik ikusi daiteke, ez da, izan daiteke, ustiatzen nahi diela eta esprimitzen nahi diela langile gutxigokin, ordu gehiago sartu araziz eta, baina izan liteke langileek sindikatuta egotea eta exigitu dutela, hainbat denbora behar dutela lasai lan egiteko, gela bakoitza garbitzeko. Besterik abestak izan, baina izan liteke bi aldetatik, ez da? Esango diguzu. Izan liteke, enteraz gogara. Beste aukera izango litzateke, langileek lasai garbi ditzatela logelak, eta logela batzuk ez direla egunero erabiliko, baina noski, horrek kudeak eta ekonomikoan kalte gutxi. Kontatu bizu, horregatik ez dut izenik eman oraindik, ikusiko dugu, Goizeko 11:30 minutu eta bagoaz Juan Ignacio Artxagoarekin mitologia giroan eta txango giroan ere bai. Igandean izango da, mitologia, trikuarriak, gentillak, barandiaran, mitoek adirazten digutena, gentillen mitologia, trikuarriak eraiki zituztenen mitologia, Europa osoan gorde diren indoeuropearre aintzineko kultura horren oihartzun deformatuak, indoeuropartu gabeko Euskal Herrian berriz zer aurki daitekeen, mitologia horren forma original kanonikoa, bere mezua, esanaiak, hau ulertzeko, aukera eta bidea emango dituen horrelako bisitak idatu bat antolatu dute. Bisitak idatu sorta baten, proiektua handia baten baitan, oroitz lekuen bisitak idatuen baitan, hause Juan Ignacio Artxoaga etxeontako lagunak igande honetan gidatuko duena. Ataunen izango da, Gipuzkoan, ataundik Aralarre inguru hortara hurbilduz eta nik lehenengo galdera daukat, Juan Ignacio Artxoaga mitologia gaietan oso trebatuta dagoela, jakitun jatorra dela garbi daukat. Ez dakidana da, mendian azken aldian trebatuta bate da bilen horrelako bisita gidatu bat egiteko, Autoz goaz. Autoz altzuazte, ez da egia izango. Publiko ororentzako da.
Eta beraz, maldagorak autoz egingo ditugu, eta borda baten ondoan, irikita dagoen, esan nahi dut, pista, irikita dagoen pistak dira. Eta autoak utzi, eta gero, oinez 21 minutuko ibilbidea dago, nahiko zelaia, gaina harrapatuta. Eta, gaina bakizu txistularik ere Maldangora ez dutela jotzen, eta nik ere itzen behar baldin badut, arnaz pixkat hitz egiteko behar da. Tira, igandean goizeko 10:00 geratuko zarete Ataungo Barandiaran eskola aurreko aparkalekuan, eta handik, hemen informazioan jartzen du, nik nuen ikusi, autoz joango gara gorantz, ikusi dut, txiste egin egin joan iaziri. Alare gai atera deala, aprobetsatzen diat, urrengo... Jesus, esango iat. Urrengo urte olimpikoan, Tolosan, izangoek 14 ortutako martxan. Bai. Eta nik eskatuko iat, alkarrekin aterako gehan, zatik. Pena handi hartu iat aurten, itekoan itxoan, eta han daun Imanol González Gurrutxagaren film laburaren rodajea juistu asteburu hortan, eta antxe gehatu nintzen produkzioan eta lanean, baino... intentzioa zekat... Urrengoa, alkarrekin ingo dio. Ados, baina intentzioa zekat lehenago ere juteko bakarrik. Osea, nahi balin bainekin etorri. Bai. Udaberri hontan segura eskingo iat. Nik ez dia sekulain, beti esan diat, nahi buruei ezer demostratzegorik ez nula, baina 70 urte betezkeo izango diat. Ara, ez da makala, jo. Eta gainera, ibilbide horretan ere izango dira, nolabait mitologiarekin lotutako espazio eta osnarketak, baina esandakoa, igande honetan egingo den bideo duzuen bideo horretan aparkatu, eta oinez Gentilarri famaturaino joango zarete, ez dakit, hortik noruntz, zer... Ez, Juan Etorria. Autoak uzten ditugun puntutik, Gentilarriraino joan, eta gero berriro atzea etorri. Eta bitarte hortan, Gentilarriri buruz hitz egin, eta han bildu den mitoaren garrantziaz, eta originaltasunaz, benetan oso kuriosoa da, zetik mitoak, behin baino gehiagotan esan izan dugu, bere ibilbidean, normala dan bezala deformatu egiten dira, eta erdoildu egiten dira, eta zolda egitezai ez da. Eta Gentilarrin Barandiaranek bildu zuen bertsioa dao ikutu gabea azken 5.000 urtetan. Benetan, milagro txiki bat, eta gauza horiek danak esplikatuko ditugu. Ze ona. Tira, ari gara ipatzen, badela ez, nolabait oroite bisita egidatu hauen barnean, edo zerrenda horretan bisita egidatu sorta batean kokatutako bisita, hain zuzen ere igande honetan izango dena, baina iraiaren lehenengotik abietutako egitasmoa da, Josetxo Mendiak Iruña Beleia inguruko, auzi baten eta aztarrategi baten historia bisita egidatu egin zuen, badago Don Ulibarrenarekin foruak eta lagizaharrak, la trayectoria del derecho a vivir con dignidad, eta Euskal Herria osoan ez dakit, baina Euskal Herriko lurralde ia guztietan behintzat bai. Ikusten dut Maulen, Zuberoan, Bizkaian, Nafarroan, Araban, Gipuzkoan, Lapurdi falta zai, baina ongo da baten bat, akaso, bai, hementxe Saran, hain zuzen ere Sarako lezeetan, gero hariko gara Amaia Genebuterekin, gaur Sarako lezeetan abiatu dute ikusi igitasmo hori, han egin diete profesionalei ongietorria, eta horre azaroaren 10 izango da, historia, sinismenak, abere eta landaretza, eta geologia, joritz larratzen eskutik. Beraz, bai, Euskal Herriko 7 lurraldeetan barrena egingo diren, bisitak dira, egitasmo oso sendoa eta interesgarria. Igande pasa egiteko proposamena, ez da? Azkenian historiazale, hainbat elkarte historiazalek bilduta, sortu da, proiektu hau, eta, nik uste edo norentzat oso interesgarri izan daitekela, Euskal Herriko historia, Euskaldunek kontatuta, ez, askotan sufritu berri izaten dugu Euskaldunen lagunak ez dianak asmatutako Euskal Herriko historiak. Gehi egitxo. Euskaldunek kontatuta, eta gainea in situ kontatuta, ez da? Eta horrek ematen du, batetik historia zaletasuna asetzeko, eta bestetik eskursioa, eta igande goiz pasa egiteko, aitzeki polita, eta Euskal Herrian zehar egiteko. Tira, igandeko bisita ontarako antolaketa eta reservak honako telefonoa egin daitezke, 663-901-284, bestera, nik uste badagoela, oroite
lekuak Googleen jarri ezkero ere, hortxe biltzarren ere lotura informazio ere topa dezakezue, ez dakit beste biderik baute den, Juan Ignacio, edo telefonoari erreparatuko diogu nola bereziki. Hoiekin nahiko. Bai, eta zalantza baduzue, idatzi guri bigarren kafera eta guk harremanetan jarriko zaituztegu, beti esaten dugu hau, batzutan irrati uinen bitartez telefono bat apuntatzeko aukera, gidatzen bazuazte edo zaila da, bada espada berriro esango dizuegu, 663-942-4, eta bestela esandakoa, bilatu oroit bisitak, edo kontaktatu Juan Ignacio Instagrametik, edo Facebooketik, edo gu, edo nahi duzuen egin, 6 euroko kostea du bisitak, 14 urteko ume gazteentzat doan izango da, eta Juan Ignacio ipatu duzu, publiko oso zabalarentzat eginiko bisita dela, alegia, 20 minutu lautadan ibiltzeko gai den edozin pertsonarentzat. Tartean atxonamon parea badala, badakit. Hori da, esan barruna, atxonamon erdi sasoiko batek ere ondo egiteko moduko. Sasoiko daude, baina, bueno. Hori, sasoi gutxiagorekin ere egin lezakela entzuleren batek. Ados, bueno, hor txibiliko zarete, esan dakoa, ataunen itzordua goizeko 10etan, bisita iaia 4 orduz luzatzen da, egia da, bueno, bildu, juntatu, iritsi, egon, nolabait azalpena, ordu terdi inguruko azalpen bat izango da, Juan Ignacio? Bai, hola izan. Gaina, bueno, testu ingurua oso informala da, senaiet ez da, jendea eserita eta zuizketan, ez da, agian gauza bera biru aldiz errepikatuko duzu, korro batean, beste korro batean, bueno, oso atsegina da, harina. Eta testu ingurua bera ez, jenti jarrira heltzeak, nolabaiteko, ez dakit, hain visualki bizi garen gizarte hauetan, niri inoiz gertatu zaidez ikusi, pentsa, gentil harri bat, baina askoz modernoagoa den edozein arkitektura arrasto, 300 edo 500 urte dituena, eta nahi nolabait, hemen historia nolakoa izango zen jakin, ez buruak egiten du olako autobetetze bat, ez, hau horrela edo ala, zirrara berez. Bai, eta gentillarri baten inguruan euskal mitologia aztertzeak ematen dio, ez, visualki ere nolabait mendia ez da inbeste aldatu. Jakitea ez da, gentillarri horren ondoan jarri eta pentsatuan duela 5.000 urte kontatzen zena, berdin nola gordedan barandeanek gordezuen arte, eta bilar kontatuko dugun arte, zeren azken finean kate horretan gaude, kontatzen dugun artean kate horretan sartuta gaude. Ona, bihar esan duzu, baina igandean dago, ez da? Barkatu igandean. Hori gaur ostirala, igandean. Aizue, plan borobila, Juan Ignacio Artxogaren eskutik, eta esan dakoa, oroitlekuen bisita hauek Euskal Herria guztian barrena dira, hau ataunen da, ataunera heltzea ere gauza interesgarria da, batez ere, bueno, hain gertuko etzareten ontzako, oso interesgarria delako, baina bestela ere, sartu Googleen oroitlekuak, eta hemen zuzeun bertan ere, badago zerrenda guztia, eta esan da bezala, iraian batetik, abenduaren 15era, Euskal Herri guztian barrena, oso interesgarriak diren bisita mordoa. Juan Ignacio Artxoaga, ez dizugu denbora gehiago kenduko, badakigu gainera eginkizunak badituzula segituan, beraz, utziko zaitu alde egiten, eta igandean ondo joan dadila, eta jendeak goza dezala. Oso ondo, mila esker. Eskerrik asko. Gorkak dio. Ni Madriden gertatu zitzaidan, maleta usteagatik kobratu zidaten. A ber, nahikoa da. Hotelen gaira itzultzen ari gara entzuleok, goiurik esan du, txekina arratsaleko 4etan eta txek auta goizeko 11etan egiteak, pixka muga guztia gainditzen dituela. Garai batean, ordubietan sartu eta 12etan atera, gogoratzen du nik. Gainera hotel garestia da, Nik hor nire xoxak utzi ditut, eta ez nauten nahian. Nahi zaituzte, baina ordu gutxiz. Gauzat esango izut, nahi ez zaituzten tokian obez egotea. Eregia. Baina, hartuta da, ota. Trampan eroizara. Klik azkarraren ansietatean engainatu zaituzte. Kuriosia daukate, noiz, nora... Ez dugu ezer kontatu. Barkatu hemen, bigarren kafean laboratian dena kontatzen dugu, bai barruan eta bai kanpora, eta goiuriari da hemen sekretutxoa gordetzen. Bai. Zeingo diogu. Aizue, oizeko 10 eta 52 minutu diren honetan aurrera egin behar dugu, ze goiurik azaldu behar digu, zer esan jende tontuari. Horixe. Arrapazank.
10:43 zuzenean bigarren kafean naiz irratien bagoaz, aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ate bat isten entzun dut, baina ez da bila izerik. Bira oso erori da, kendu arropa euritik. Ezin da musurik eman, ez horrela ondo dago. Gitarretxean ez du zait. Atzoko gertakari batek inspiratu nau. Zer esan jende tontoari izeneko reporrau egiteko. Atzo, Gazatxan izut, izenburua oso erakargarria da. Bai, oso. Clickbait total. noski. Atzo, eta beti horrelakoak izaten dira, ezagutzen ez dudan pertsona batek, hau da, konfiantza maila utxaren urrengoa, ze lehenengo aldiz ikusi nuen atzo pertsona hau, ezagutzen ez nuen pertsona batek galdetu zidan, ea urdun negoen. Benetan? Bai. Bueno, ez zidan galdetu, zoriondu egin ninduen, haurdunaldiaren gatik. 2024, 2024an. Geratu nintzen, pixka bat xok egoeran, azteko, jarkatu nik zuet zaitut, ezagutzen, non egon zara zu, azkeneko urteetan, zergatik pentsatzen duzu oraindik ere galdera horiek egitea onargarria denik, eta berriro diot, ez zaitut ezagutzen, entzulari argituko diot ez nago haurdun, badazpada ere, baina agian, haurdun banego, enioke emakume honi kontatu nahi. Claro, bai. Ze berriro diot hirugarrenez, ez nuen ezagutzen. Ez dut ezagutzen pertsona hau. Tordun pentsatu dut, ziur nago, egoera hau, gure entzulei ere, gertatu zaiela noizbait, edo gertatuko zaiela, ze jendeak ez du ikasten. Jende tontoa, beti ongoa da. Torduen pentsatu dut, venga, goazen honetaz, hitz egitera. Ze, nahikoa da. Kasu honenean, ze gertatu daiteke. Hau da, ez balin bat zaude haurdun, eta simaz besterik gabe nire kasuan zen bezala, nire soinekoak ola tripatxoa markatzen zidan. Kasu honenean, elkarrizketa deseroso bat sortuko duzu. Baina kasu txarrenean, izugarri mingarria izan daiteke. Zure haurdunaldiarekiko historial klinikoa kontuen hartuta, ze agian, ez zaude haurdun, baina egon nahi duzu, eta beraz hilerokoa iristen den bakoitzean bihotza uzkurtzen zaizu. Agian egon zara haurdun, baina haurdunaldia ez da osorik burutu. Agian haurdunaldia etetea erabaki duzu edozein arrazoirengatik. Beraz, ze gerta daiteke norbaitek galdera deseroso hori egiten badizu? Gauza asko gertatu daitezke, ez? Lotxa sentitu dezakezu, galdetzen dizunak pentsatzen duelako zure sabela biribilegia eta handiegia dela haurdun ez dagoen emakume batentzat. Lotxe hori gainera areagotu egingo da zuk historikoki harreman zaila izan baduzu zure gorputzarekin. Lotxe alde batetik, triste bestetik, ze agian triste sentitzen zara norbaitek hori galdetzen dizunean, ze ernalezintasun arazoak dituzu. Agian, amorrua sentitzen duzu, ez daukazulako gogozipitzik ere zure gorputza hitz egiteko, eta batean, hor laguntalde batean, edo ez ezaguntalde baten konbertsazio iturria zure gorputza izateko. Edo agian zure gorputza txikiago egiteko premia sentitzen duzu, inork ez diezazun berriro horixe galdetu. Lasai, sentitzen duzuna dena dela ere, erantzun batzuk pentsatu ditut, norbaitek horrelako galdera deserosa egiten badizu. Zeiru ite zaizu Iñigo eta Oiana. Oso ondo. Igo musika. Zautu nahi dut. Bale, lehenengoa. Hau da nik erabaki nuena atzo. Ez. Haurdun zaude? Ez. Lodi, besterik ez. Eta isilik geratu. Galdera egin duenak, hautsi dezala isiltasun deserosoan nahi duen erara. Baina bere esku guzten duzu. Zuk esan, lodi eta... Ez, lodi, besterik ez. Ardura zuri. Ardura zuri eta gainera... Eta gainera, lodi besterik ez esan da, kentzen diot indarra, lodi egotari ez. Lodi egotea txarra izango elitz bezala. Ez, haurdun, ez, lodi, besterik ez. Bigarren aukera. Esku bat bere sorbaldan jarri eta esan, barkatzen dizut galdetu izana. Eta isilik geratu. Dena esan da dago. Haurdun zaude, jarri eskua, barkatzen dizut galdetu izana. Boom!
edo hildo beretik. Haurdun zaude? Galdetzen dizute, eta zuk. Ez. Eta zure barkamen mezuaren zainago. Eta espero dut Alex Arduirena baino hobea izatea. Bueno, Peña, barkatu, vale. Horre gainera albidetzen du, agian beste pertsonak ez daki zer gertatu den Alex Arduirekin, eta orduan konbertsazioa bihurtzen da, beste alde batera joaten da, eta ia mundu guztiak azten du zure haurdunaldi ez haurdunaldiaren kontua, eta Sarduiren inguruan hizketan jartzen zarete. Horiek dira pixka bat horrela, sentitzen baldin bazara pixka bat bihurri, pixka bat deabrutxoa, baino, bueno, agian ez, eta zara pixka bat pasibo-agresiboagoa edo asertiboagoa, eta orduan esaten duzu. Haurdun, ez nago haurdun, zergatik argi berezi bat dudalako, ez da? Ze esan hori da, emakume haurdunek badaukatela, aurpegian nabaritzen zaiela ederragoak daudela, argi berezi badutela, azala aldatu egiten dela, agian galdetu dizute, haurdun zaudela horregatik, ikusi zaituztelako xokulako aurpegi onarekin, eta horren esaten duzu, argi berezi bat dudalako, ez da? Eta jak, huelta ematen diozu. Hori da aukeretako bat. Guazen 5. Galdetzen dizute, haurdun zauden. Berriro, hau denbora guztien diot, ez balin bazaude haurdun, Bazuk erantzuten diozu. Ze lotxa ematen didan, pentsatzeak horrelako galderak egiten ibiltzen zarela. Bum! Eta gero zioten destrukzio masiboko armak irakentzu dela. Goiurik ditu hemen prestan, Noski, agian, gure lehenengo sentsazioa da lotxa sentitzea. Baina hor pasatzen. Esan digutelako, pentsatu delako norbaitek haurdun zaudela, eta ez soilik daukazu, sabela boroia, eta ez horrela lotxa beste aldera pasatzen da, ez? Lotxa, ze lotxa ematen didan, pentsatzeak zu horrelako galderak egiten ibiltzen zarela. Hori, beste bat, guazen biurrikeri gehiagorekin. Norbaite galdetzen dizu haurdun zauden, eta esaten duzu, bai noski, baino ez luzarorako, datorren astean abortatuko dut. Toma! Zuk deseroso sentiarazi nauzu galdetuz, haurdun nagoen, nik deseroso sentiaraziko zaitutzut, zu hori kontatuz. Bai, haurdun dago, baino ez luzarorako. Hala, datorren astean abortatuko dut. Eta gaina, nahi balin baduzu, askoz gogorrago izan zaitezke, ez? Datorren astean feto bat akabatuko dut, edo datorren astean fetus deletuz, edo nahi dezuna, eta horrela, bestea geratuko da, hau betort. Beste bat izan daiteke esatea, ai ama, eta nio hartu gabe, eskerrik asko abixatzeagatik. Ze badirudi, jendeak hori nahi duela, ez? Esaten dizute orduan zaudela, zertarako esaten dizute, zertarako galdetzen dute ez balin badaude ziur, zertarako, komentario iruzkinak zertarako, ez? Esan, bida eskerrik asko, bai, orduan nago eta naiz konturatu zuk esan arte. Ez ezokiko prediktor bat eskuraz, igual momentu batean komunera, noa? Begira, horixe, ez? Hau da, ez dakit, eta hau gaiak guztiz beste alde batera eramatea da, baina zure inguruko norbaitek bere buruaz beste egiten duenean, eta jendea galdetzen dizu. Eta etzen egiten ezer, etzen uten ezer aurre ikusten. Jende horrek zen nahi du, zuk erantzutea, bai, esan zigu, baina ezkenion jaramonik egin, te jode. Hoi da, bai, bagenekin, baina ez, erabaki deu, kasoputeik ezitea, bai, notatzen zitzaion, bai, baina hain pertsona txarra gea, eta hain gutxi maite genuen, ez, gure lagun hau, ez dugula ezerrin, pixkat hortik da, jendea tontoa da. Bale, beste bat. Esaten dizute, ikusten zaituzte horrela, ez? Tripa kanpora aterata edo horrela, eta, haizeak izan daitezke, orduan esan dezakezu. Babarrunak dira. Eta orduan, eramaten duzu konbertsazioa, babarrunetara, adibidez, aurten, ze berandu datozen aurten, euri gehiagin egin du, eguzki pixka falta da aurtengo guzta jasotzeko, kezkatuta gaude, izan oida azaroan babarrun festa. Zomorroare sartu zaie, eta, bai. Izan naiz ordiziko azogan eta ez du topatu salgai ze oraindik ez dago. Azkeneko txapelketa Tolosako babarrunaren nork irabazi zuen, gogoratzen alduzu? Hori da. Bai. Baina, konversazioa beste leguan. Eta ja, eta horren babarrunaz hitz egiten ari zara, eta ja etzara haurdunaldiaz hitz egiten ari. Hementxe guztien dizkizuet nik gomendio batzuk, erantzun posible batzuk, gustatu zaizkizue? Asko. Vale. Baina ni jakin nahiko nuke,
Zuk erantzun zenun hauetagoren bat. Bai, esan du. Lehenengoa. Lehenengoa. Ez lodi. Nintzen guatzen. Ez lodi, eta listo. Hau dena... Eta deseroso sentitu zenun bestea? Edo nola ikusi zenun? Ba ez, gainera, ez nuen deseroso sentitu, baino eskertu nuen, ze gainera, hau ere aipatu nahi nuen, batzuetan izaten da, pertsona batek hanka sartzen duela, esaten duzula ezetz, eta orduan, ai ama, ai barkatu. Eta gainera zuk, kontsolatu behar dezula pertsona hori, esanez, ez ezer gertatzen. Ja, egia. Geratu nintzen, irainetan igerian alaberrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Txitu, nazazu albazu, daukatera ikite, zogandik salbu. Botere urridunak edo zein botere goz. Eta horrek ere segurako amorra ematen dit, hau da, besteak sartu du hanka, eta esan dizu orduan zaudela, zu ez zaude orduan, eta gainera, ai barkatu, ai ene nola zesan dut, ai ama, ai hau lokatzetan sartu naiz, eta bukatzen duzuzuk esanez besteari, ai lasai ez, bai lasai. Eta gainera zuk, zuri esan dizute, esan beharretzen gauza bat, eta zuk esaten diozu, beste zuk kontsolatzen duzu. Ba hori, hala ere honekin aipatu nahi nuena da, esan dudala hau eta gomendio guzti hauek eman ditudala benetan konbertsazio honek deseroso sentiarazi duen jendearentzako. Honek ez dut esan nahi haurdun zaudela galdetzen badizute beti deseroso sentitu behartzarenik, ze agian ez dizu ezer eragiten, baino lehen aipatu dugun bezala, agian zuk eduki dezakezu zure gorputzarekin harreman konfliktibo bat eta horrelako iruzkinek minegi ematen dizute, edo agian haurdunaldiarekiko esan dugun bezala zure historiala kontuan hartuta, mingarri izan daiteke baita ere. Honek ez du esan nahi, norbaitek haurduntzat jotzen bazaitu hori iraingarria denik per se lodi deitu zaituelako. Ez, zer lodi egotea ez da iraingarria bere horretan, ez? Lodi egon zaitezke, argalo egon zaitezke, altuagoa izan zaitezke, txikiagoa izan zaitezke, beraz, ez dugu esan nahi, ze gaizki jendeak lodi deitu zaituela, ez. Baina horrelako iruzkinek, ez dute lekurik, ze oroar besten gorputzari buruzko iruzkinek, ez dute lekurik. Askotan aipatzen dugu hemen 3 segunduko araua, ez? Hau da, fisikoki zerbait 3 segundutan konpondu badaiteke, hori esan dezakezu, adibidez, oiana, letxuga zati bat daukazu hortzen artean. 3 segundu baino gutxiagotan konpondu dezakezu? Bai. Bale, orduan hori esaten dizut eta ez da ezer pasatzen. Oiana, ze sudurra handia daukazun. 3 segundu baino gutxiagotan konpondu dezakezu hori? Ez. Orduan zertarako esan? Zertarako esan? Hori mesedez, hiltzatu zuen buruetan, 3 segunduko arau hau, edo bestela ez egin gorputzi buruzko iruzkinik, ez haurdun dagoen emakumeei, ez hiltzorian dauden gizonei. Ez egin iruzkinik gorputzei buruz? Mejoratuta hago, Hori ere bai. Edo, kilo batzuk kendu dituk. Hori ere. Bai? Ez dakizu zergatik aldu ditudan. Hori da. Ze gertatu zitzaidan atzo. Niri esan zidatela, zoriondu nindutela haurdun egotagatik, eta ni ez nago haurdun, eta esan nuen, begira, esan dit haurdun nagoela, ikusi duelako, horrela, sabel handi xamarra. Aizu, esken ere sabelarekin, banago orain, duela 3 urte baino zoriontxoago. Eta zer? Benetan, zertarako horrelako iruzkinak. Beraz, horixe, esan ditugu hemen gomendio batzuk, haurdun zaudela esaten badizute, beraz, aplikatu eta gero kontatu guri. Entzuleok, 10:47 segituan jarraitzen dugu zuekin, eta hain zuzen ere, informazioaren bila ere abiatu behar dugu 2 minutu berro. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin.
onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdu. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai argitzen ari dela gazteen artean oro har ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6tatik 10etara. Naiz irratia. Goizeko maikak puntu-puntuan, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara. Oinatza Izpuru, egunon? Egunon, bai, bigarren kafeako lagunok, azken erasoaldien berri emateko gatoz, hain zuzen, Israelek Gazan egindako azken erasoaldiak Navarra Sanitaria elkarteak iragarri baitu Gaza iparraldeko 3 ospitale usteko agindu duela Israelgo armadak, eta gaur amaituko den 24 orduko epea eman duela, horietako bat Al-Auda ospitalea da, eta dagoeneko jakinarazi dute bertatik, ez dutela alde egingo, zaurituen egoera oso larria delako eta ezinezkoa zailelako handik alde egitea. Nazioarteko legedia babesten dituen eta zauritutako pertsonez beteta egon arren, 3 ospitale gehiagori derrigorrezko ebakuazio agindua eman dio Israelgo armadak. Eta egun bakarra eman die gainera horretarako, ordutik aurrera salbu ez direla egongo mehatxatuz. Navarra Sanitaria elkartea zuzeneko harremana du Al-Auda ospitaleko jarduneko buruarekin, eta oso argi hitz egin du honek, aipatu elkarteari bidalitako adierazpenetan esan du Mohamed Mustafa Salak ez dutela ebakuatuko Al-Auda, ez dagoelako horretarako aukerarik zaurituen egoeragatik. Ebakuatu beharko bada, bertara joan beharko direla Israelgo armadari esan dio, egunero 10 edo 100 zauritu jasotzen jarraitzen dutela dio medikuak, eta sail berriak ireki behar dituztela. Sendagile gaineratu du, Gazako osasun ministeritzak berak iradoki diela ospitaletik alde egitea arrisku oso erreala dela. Erakunde honi ez mugitzeko asmoa berretsi diote ebakuazioak heriotza asko eragingo lituzkelako. Gaur, hain zuzen, arratsaldeko 7 Iruñean protesta deitu dute Nafarroko gobernuaren egoitzaren parean, eta bertara joateko deia luzatu dute. Bestetik dakizuenez, Bart Tuterako Osborneren zezena bota du lurrera Ernai Gazte antolakundeak, eta failan larun batean bihar fasismoaren kontra deitu duen mobilizazio atarian egin du ekintza. 2015 urtean Hispanitate egunaren aurretik ere egin zuen ekintza errepikatu du Ernaik. Tutera ondoan kokaturi dagoen zezen erraldoi aski ezagun hori lurrera bota duelako gauez egindako ekimena. Zenbait irudi zabaldu ditu eta bideo bat ere bai. Osborne etxeko zezen horiek 50ko hamarkadatik ageri dira Espainiar estatuko errepide askoren ondoan. Tuterako hau Euskal Herrian geratzen zen azkena zen, denborak aurrera egin ala, Espainiartasunaren ikurrera bilakatu da eta horri egin nahi izan dio eraso Ernaik. Oraindik indarrean den 1978ko erregimenaz ohartarazi du Gazterakundeak nazioarteko eskuin muturraren gorakadarekin batera fasismoa oldaraldi baterako
agertoki bikaina delako. Gauzak honela, larunbateko biharko fasismoaren kontrako mobilizazio nazionala, Tafallan eguardiko ordu batetan abiatuko da bertako plazatik. Osborneko zezena defendatu, segituan Alejandro Tokero tuterako alkatea isa sare sozialetan esan du Ezker Abertzaleko kumek tuterako Osborneko zezena bota dutela, erantzi du uste dute Espainia bultzada batez botako dutela, jai dutela hispanitatea horretarazi du, guzti hori goraipatu du Alejandro Tokerok UPNeko gaur egun pisu zuzena duen tuterako alkate horrek. Hauxe beraz, lagunok, kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko oinatze aizpuru, esan da bezala, hauxe azken ordua eguerdiko 12etan, informazio gehiago hementxe naiz irratien eta gu aurrera goaz, aurrera ezten alde batera. Urakura bezala dena bostitzean, bapatean zara goizalean, eta dena argi duzula agertzen naiz. Urakura bezala dena bostitzean, bapatean agertzen zara gaualdean, eta dena argi duzula aurkitzen gara, baina berandu da, baina betirako da, idatziko duguna. Karaoke! Bai. Abestia bestut hausaz jarri, egia da aurrera ezten alde bat, aurrera ezten alde batera kantuak aurrera egiteko, lotura hona egiten zigula, baina batez ere, mugan taldeak, etxe honetan lagun sentitzen ditugun mugantarrek, 5 urte bete dituztelako, eta iruditu zait, hain talde gazte bat izateko 5 urte askotxo ere badela, eta ikusi ditut beraien argazkiak duela 5 urte lehen kontzertuetan, eta pentsatu dut, aldatu dira, Joseba, Pablo eta konpainia, eta polita iruditu zait. Eta askotan hausnartu izan dutez, talde batek benetan garapenerako behar duen osagai nagusia iraunkortasuna dela, irautea dela askotan musika proiektu baten zaiena, bakarlari batek beti dauka inguru aldatzen joateko aukera, baina talde batean aldaketa bakoitzak sortzen du halako oztopo bat eta barne kudeaketak eta lagunkortasun hori ez mikastea ez, eta ikusten ditut osasuntsu eta animoso eta birarekin eta gauzak egiten eta esan gauza ederra iruditu zait, eta aprobetxatu nahi nuen zoriontzeko mugantarrak, eta bide batez aurreratzeko mugan taldeko Pablo Zurutuza, bigarren kafeko kolaboratzaile berri izango dugula, Laister, bagabiltza sukaldean, zu epelean, podcast bat prestatzen. Kontatu ezakegu ez dela musikari buruzkoa. Ez da musikari buruzkoa. Hori pentsatuko du jendeak. Pablo bere eremutik erabat kanpo kokatuko dugu, baina era berean gizaki bezala, gazte bezala eta euskaldun bezala erabat eragiten dione etxe bizitzaren aferaren inguruan hariko garela berarekin. Lubakian izena badaukago dagoeneko eta hortxe hariko gara. Zorionak mugani eta gozatu urte betetzea, atzu izan zela eguna, baina tira, gaur otu zaite eurak zoriontzea. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Naiz irratiko 50 Euskal musikan berriena. Pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam pam param pam. Baina baita klasikoenak ere.
noski, nazioarteko klasikoak ere bai. Gozatu nagusiki gure musikaz. Baina baita nazioartekoaz ere. Gozatu musikaz. Gozatu naiz irratiko 50 Servilleta pazla corazillo. Servilleta pazla corazillo. Spotifyen naiz irratiko 50 playlista. Atsegin dut eman, partekatu lagunekin eta gozatu. Aipatu ezu Mugan taldea, eta Bai. nik ere zoriondu nahi ditut, zenei kriston ilusio aitei tolako jende gaztea, musikan ikusteak, eta gainera Enara Rodriguez, pianista, nere ikasle izan zan, eta oso politia iruditzen zaitez, zure ikasle izan dakoek gero hola gauzatxuak sortzea, eta musikan olako jende gaztea gotea, eta orduan kriston ilusio aiteit, eta nik ere zerbait aportatuko nion eskatxe honi, gutxi igual, baino hortxe nere atzia jarriko nun. Izu, Enara Rodriguez, Enarak bezala, bueltan da, ze Bai, Erasmusean ibili da, eta tokatu zaie hor justo adin tartean, hortan. maztu zait, orain bere ordez Muganen piano jotzen egon den neskaren izena, ezagutzen dut, baina hainbeste izen eta hainbeste saltza. Bueno, Enarare bueltan da, eta bai, gauza politak egiten dituzte, eta seguro jana, utzi duzula, Enararen ganola. Gainera, beste lotura daukazun Mugantarrekin, oso dantzariak direla. Bai, hori ere bai. Karo, Kresalan ere dantzatzen dute, Pablo Marcosek, Pablo, bai. Inu detartzaietan elkarrekin dantzatzen dugu, bai. Eneritzek ere dantzatzen du? Uste dut baietz. Bai, hor Zalaiteke, bai. Dixente dantzari dira, bai. Dantzari ona gainera. Bai. Arduraik, bai, ez da? Bai. Ardura handia sentitzen dut, zeoianak askotan, asteburuko agenda osatzerakoan, ekartzen ditu musikak aukeratuta. Baina, gaur esan dit inigozuko aukeratu. Ui, ze presioa. Baizea. Baina Mick Flanneryren Small Fire hau uste dut egokia dela. Oso egokia. Worried about the blood in his dreams. Scared sick, he's got the shake in his hand. Tira, bagortik abiatuta, Bermeoko Nestor Basterretxea aretoan izango du hitzordua, bakarrizketa bat. Bai, hori da, Tita, Ana Goitia eta Maria Blanco bakoitzak bere bakarrizketa eskainiko duta. Egia da badela ez, gero eta gehiago ikusten den zerbait bakarrizketena edo stand-up komedia hauena. Joan den astean Antxon Telleria elkarrizketatu genuen, nik gero lugaritzen ikusteko aukera izan nuen, orain Ana Goitiak ere bere lana estrenatuko du azaroan, eta nik uste dut ari dela pixkanaka horrelako probak edo egiten, ondoren bere lan oso hori erakusteko. Eta bueno, badira lan interesgarriak, euskaraz orain arteak aso gutxi genituenak, beraz, hortxe proposamena. Ze ona. Hori abia puntu bezala, baina... Baina badago goio... Euskal Herria iaia, ez dakit, ipar ego zeharkatuko dugu, ipar mendebalde ego ekialde, gutxuera bera ez? Holako zerbait. Bermeotik Iruñaraino. Hoxe, dantza eskainiko da Go Figure izeneko lana Iruñako Museo Unibertsitatean atxaldeko 7:00 Sharon Friedman da bere lan honen edo koreografoa, eta gorputz batek bere egia nola adieraz dezakeen erakutsiko du Sharonen lan honek, bi dantzariren bitartez. La Sala 10 urte, La Sala konpainiak 10 urte bete zituen, iaz, okerrezpanago, Judith Argomanizek sortutako konpainia honek, beste lan bat ere egin dute ondoren, baina 10 urteko ospakizun horrekin ere jarraitzen dute, eta Sopelako Kurtzio kulturgunean izango dira gaur, arratsaldeko 8:00. Baina baditugu beste bi dantza proposamen ere gaurko. Tierra de Nadie, Eibarko Kolisio antzokian eskainiko da arratsaldeko 7:00, Eba Guerrerok zuzendutako eta sortutako lan hau. Aurkako eta kontraesanez hitz egingo du, eta horretarako dantzaz gain, ahotsa eta zuzeneko musika ere izango ditu, eta natura ere
tarteko egongo da. Eta beste lan proposamen bat oso berezia ziurraski maskaroa. Maule Lestaren atxaldeko 8:30 eskiniko dena bai gaur, ostirala eta baita bihar larunbata ere. Maskaradek orain arte nola iraunduten erakutsiko du lan honek, eta ondoren hegoaldera ere etortzekoa dira. Donostin adibidez, 2 aste barru izatekoak dira, Eneko Gil dantzaria hor tartean ere ibili da sorkuntza lan honetan, eta entzuten badigute taldekoek edo, jantzitegia egin dutenekin hizketan ari naiz, beraia elkarrezketatxo bat egiteko, baina ez diat erantzuten. Eta modu ezberdinetan, eta Enekoren bitartez ere ari naiz, baina entzuten baduzue uinen bidez, idatzi erantzun edo mugikorrera edo idatzi nizuen emailera. Beraz gaur eta bihar, arratsaleko 8:30 Maule Lestaren maskaroa. Lan berezi honen berri. Gehiago izango dugu, erantzuten digutenean. Espero dugu. It's time on our side tonight. Bihar larunbata aipatu dugu baten bat biharko, baina gure Juaneteak lana eskainiko da Gernikako Lumoko Lizeo Antzokian arratsaldeko 7:00. Patxo Telleriak sortu du lan hau eta bera da oholtzan edo antzezten arituko dena. Mikel Laboa du ardatz eta bera gaurkotu egingo du Patxok. Igandean gainera Aretxabaletan izango dira bertako Zaraia aretoan ordu berean. Arratsaldeko 7:00. It's you and it's me and it's time on our side. Hortzaizen, arituz jaialdia ospatuko da gaur, bihar eta urriaren 18 datorren larunbatian. Eta hitz esana emanaldia eskainiko da bertan bihar arratsaldeko 7:30. Euskal Antzerkiaren saretze eta mintegiak dira jaialdi honen barruan ospatzen direnak eta Axutek antolatutakoa da. Hitz esana lan hau Mejillon Tigre taldeak sortu du eta beraien partaide dira, talde honen partaide dira Eider Adelech eta Ane Zubeldia. Eta lan berezia ematen du poesia edo olerkiak uste dut ardatz hartzen dituztela eta ikerketa moduko bat egin dute edo zergatik batzuetan olerkiak irakurtzen direnez, seriotasun batekin eta olako sakontasuna emanaz eta beraie beste bertsio edo beraien antzezteko modua izango dute. Dantza pixkat ere badugu biharko Mosaik. Getxoko musike barrin eskainiko da arratsaldeko 8:00 Getxo eszena 2024 jaialdiaren barruan. Tiegi Malanden Biarritzeko baletaren zuzendariak sortutako lana da, beraien lana baita. Eta Mozart, Sanson, Chopin eta Tchaikovskiren musikak oinarri hartuko dituzte pieza hau egiteko. Horrez, Getxon beste lan bat ere eskainiko da, Utopian 8:00. Lanaren izena La Palabra Danzante izango da. Eta Karlik dantza antzerki taldeak sortu du lan hau, Maria Zambranori omenaldia egiteko. Aurten hiltzela 25 urte beteko dira eta horrexegatik lan hau berari eskainiko diote. Eta Tioteronen azken lanari buruz hemen Aritz Salamankarekin aritu ginen, berak hasieran esan zigun izenburua pixka sekretua zela, baina nik uste ja edo non agertzen dela, beraz, guk ere esan. Txibatuko dugu, ez da. Esan dezakegu, ez da. Gera pixkat, zera. Bazpare hortxe beti esaten nuen berazken lana. Kazetari txaketa ez dugu inoiz jartzen, beti gaude hor lagun txaketarekin. Eta ez dute zer esango naiz eta badakidan, eta horrelako kontuak, bai, asko egiten du hori. Bazpare, ez dakizu. Bueno, aurre eskolari da, Tioteronen azken lan hau, eta Durangon izango dira, bertako Eskurdi plazan, larun batean, eguerdiko ordu batean. Euria egin ezkero, baino ez dut uste euria bihar egingo duenik, Nevers ikastetxean izango da. Eta izenak esaten duen bezala, aurre eskolari, eta gure txikitako oroitzapen, atariko garai, txango, eta horrelakoei egindako dantza divertigarri, emanaldi divertigarria izango da. Txango! Zego, Juri. Bai, ez dakiz horretik esan duenena.
Gure gaztetako bidai, txango. Bai, tonalidadeak inigo albisteak ematen ditu. Edo dantzan, hori da. Dantzan hasi zara. Mia dantzan jarri. Hoixe. Eta iganderako azken proposamentxo batzuk orduan. Marea Baja, senda berri 2024 jaialdiaren barruan, Atarrabiako kulturretxean izango da, 7:30. Pez Limbo taldearen lana da, eta 2 gizon isolatuta daude, beraiek eraikitako unibertso batean, eta orduan beraien galderak eta olakoak sortuko dira. Artea lana, aipatzen ari gara azken aldian nik uste astebururo emanaldiren badutela, Leitzako herriaretoan izango da 7:00, eta Eresia lehen aipatutako jaialdiaren baitan ere, beraz igandean ere pentsatzen du jaialdi hau ospatuko dela. Hortzaizen izango da 6:00, aspaldi aipatu gabeko lana da hau, Oier Zúñiga, Belen Cruz eta Eneko Gilek egiten dutena, eta beraz, aprobetxatu behar dira olako aukerak ere, ez dakizulako zenbat gehiago gongo diren. Guke arte eszenikoen proposamen zabala aurkeztu dizuegu, baina proposamen gehiago dauzkagu zuentzat, sentitzen dugu entzule, baina Euskal Herria garai hauetan puripurian dabil, topera dabil, eta gaur abiatuko da. Laugarrenez eta nolabait aitzindari ere izan zen ikusi gazte eta aur eta gazte literatura azoka. Gaur bertan, urriaren 11arekin, lehen ere aipatu dugu, Sarako aitzuluetan ere harrera egin dietela artistei, eta minutu batzuk lapurtuko dizkiogu antolakuntzako kide, eta etxonetan ere lehenago gurekin kafe hartu izan duen Amaia Genebuti, eta kontatuko digu, zertan diren, ze martxan da guztia. Amaia, egunon eta ongietorri berriro bigarren kafera. Egun ondeneri milesker gomitaturik. Aizu, egitaragua ikusita, konturatzen ari gara, lapurtzen ari garela, minutu oso preziatuak, ze dagoeneko nolabait martxan da, azoka, festivala, goizetik abiatu duzue. Bai, nola ez, bederatziak eterditan ailegatu dira lehen eskolak. Eta biziki polita da ikustea, Sara etxia, dena oinez egiten da, autobus, 40 autobus, poliki, ume guztiak utzi erriko plazan, eta orain ere aintzinean gira ikuskizun eder bat ikusi dute, orain batzuk baduazte azokarat, batzuk beste eta eder batetarat, eta egun biziki soragarria dugu. Aizu, gaur egun nolabait esateko bikoitza duzue, batetik profesionalen eguna delako nolabait esateko, profesionalentzat bideratutakoa, hori nolabait bihar izango den familiaren egunarekin kontra jarriz edo, baina era berean gaurkoa bada eskolen eguna, beraz profesionalek topatuko dute eskola mordoa bertara hurbiltzen ari dena. Hori da, ordan profesionala deitzen dugu, noski baitira erakasle batzuk, badira mediatekako langile batzuk, liburu zainak eta, baina deneri irekia da. Eta da, goiza pasatzen dute Sarako lezeetan, gai teorikoak aipatzen, azken berritasunak, gazte literaturan eta eguerditan unat heldu dira, beraz gurutzatko ituzte eskola, kumeak eta inguru bat bada. Eta eskolak azpimarratu nahi nuen, gainera lehenak iritsi dira goizuntan, bederatziak talor denetan, aurten Bizkaitik etorri zauku eskola bat, eta biziki aho gira, ukandugu Siberua, Nafarroa, Gipuzkoa, aurten lehen aldikot Bizkaitik, beraz biziki aho gira hortaz. Ze ona, hortxe ditxosozko gure hegoalde iparralde muga hori, zeharkatu gainditu eta usten bagabiltzala hainbat egitasmorekin. Aizu, Amaia, telefonoak txibatzen digu, aurrak ere inguruan badituzula, dagoeneko giro bizia dago bertan, ez da? 1,200 aur ditugu, gehiagakasleak eta beraz pentsan, bada giroa bai. Bueno, Laster Bazkarirako atxeden hartuko duzue, oraintxe artisten aurkezpenetan zabiltzate, eta azokaren itzuli libre egingo duzue ondoren, mai inguruare badago, arratsaldea bete-bete dator. Bai, tailerak eta ikuskizunak adinka antolatuak dira eskolendako, beraz aurretik izena eman dituzte, beraz badakiten oratuan eta,
Eta horra, bihar egun bera da, ikuskiztun tairak, baina familia izabaldua. Beraz, polita izango da, familian burasoan artean, aita txiamatxi eta mementu goxoak pasatzeko parada edera izango da ere. Hoi dena literaturaren inguruan. Bai. Aizu, duela urte batzuk esan zenuten, bazela nolabait, lehenengoz gertatzen ari zen zerbait, eta, bueno, nolabait bada, oso bakarra, baino dagoeneko ezin esan dezakegu lehenengoz gertatzen ari denik, urte batzutako bidea ere egin duzuelako, Amaia, ez dakit bide horretan ere, bueno, garapena, azkundea, nolakoa izango den edizio hau, pixkate, abia puntuarekin alderatzen badugu. Bai, zer ejango dizut, niri impactatzen hauen gehiena da aurren gan duen eragina. Ditugu ikasle batzuk lehen ikusietarat etorriak, eta aurten badut adibidain ditut olakoak, jakindu bere eskolak ez duela izena eman, eta beraz gaur etzela heldu ikusirat. Eta sutan jarri dira umeak, eta itamei kalapitan, larun batan joan behar dira familian egunarat. Beraz, uste dut eragin hauntia duela umeen gain, zendako pasatzen baitute egun oso bat, ikuskizun, plazera, emozioak bizituz, gainera bono bat eskuratzen dute eta bono horrekin maite duten liburua etxerat ekartzen dute, Euskara utxean diren liburuak. Beraz, uste dut eragin handia duela umeen gain. Markatzen ditugu lazkinez eta horiek baitira gure biharko sortzaileak. Aizue, informazio guztia entzuleak ikusimikusi.eusen badu, baita Instagram kontuan ere, animatu, gozatu, hurbildu sarara, eta Amaia, lasaiago zauden batean, egingo dugu alako valorazio tartea, eta azalduko diogu entzuleari, lasaiago ikusimikusi zer den. Gozatu asko besarka handi bat sarara. Bai, mila esker, biziki gozatu, soki baitatu, agur. Adio. Ian, shuba bada, denetan dolamena airean nundira azaikaju samambaia apaintzen zutena oantze haraia isildu da maiten nuen sinfonia Itzari daene Amazonia Gure aurrean dute sugarretan eman Diru eta podere irabaztekotan Zaintzare oberenak emanez kanpoa Bular berdea Aizu, baina liburu eta zetari ginela aurre eta gazte literaturaz, ez guai patu batzo literaturaren Nobel saria banatu zela? Egia. Bai, atzo, karonoski izan zen, eguerdiko ordu batean. Beraz, ja saioa amaitua genuen. Claro, nola komentatuko genuen, ja bukatuta zegoen bigarren kafea, gaur aprobetxatuko dugu. Begiratzen aritu naiz. Entzun hau, literaturaren Nobel saridunenen batazbesteko eginezkero, hau da, saridun ofiziala, onako litzateke ez, historikoki. Gizona, europarra, 60 urtetik gorakoa, eta ingelesez idazten duena. Sorpresa gutxi, ez? Kontu honetan. Hau da, izan daiteke literaturaren Nobel saria, edo izan daiteke, ez dakit, munduko gasoil enpresen zuzendarien batazbestekoa, edo dena delakoa. Kontuan hartuta, 1900 eta batean hasi zirela literaturaren Nobel saria banatzen, 119 saridun egon dira. 119 horietatik zenbat uste duzu izan direla emakumeak? Ikatzen zunuen datua, beraz. Amaika. 18 izan dira emakumeak. Lehena Selma Lagerlöf suediarra izan zen, eta ezkena, atzo bertan jakin genuena, Han Kang. Tingofinja aminao nifitia vako mimosa nifitia vako mimosa Sorpresa izan da, gehienentzat badakizu hemen jendak kinielak eta egiten dituela, porrak egiten dituela, eta nahiko sorpresa izan da, ze
bazegoen beste tendentzia bat, Nobel sarietan azkeneko urtetan, dela, geroz eta zarragoak omentzen dituztela. 80 urtetik gorako saridunak, 120 igo dira azkeneko urteetan. Eta Hankan gaztea da. Puskatzen ditu, aipatu dituzun guztiak, Dena puskatzen du, bai, emakumea da, asiarra da, 53 urte uste dauzkala, 53 orain ez dakitu da, baino ez da 60etara iristen, ez du ingelesez idazten, egoko ere harra da bera, eta bai, apurtu du dena modernizatu egin du literaturaren Nobel saria, esaten ari nintzen bezala, zegoen susmoa, 80tik gorako norbaitek jasoko zuela, modernizatu egin du. Deitu egin zioten, beti egiten dute hau, telefonoz deitu, abisatzeko, kaixo, Nobel saria irabazi duzu, batetik, sekulako ez izena ematen dizulako sari honek, baina bestetik 1.000.000 euro delako saria baita ere, eta horrekin nahizu gauza asko egin daitezke, liburu asko idatzi daitezke 1.000.000 eurorekin. Tardun deitu zioten eta galetu zioten ea nola ospatu behar zuen. Gizu zer erantzun zuen? Nola ospatu zen? Nere semearekin te bat hartuz. Ai. Hori gure talekoa dago Juri gainera. Irabazi dezu mundu mailan dagoen sari ospetsuena, zure disiplinan dagoen ospetsuenetarikoa, 1.000.000 euro emango dizkizute, mundu guztiak ezagutuko zaitu orain, segituan herrialde askotan hasiko dira berriro ere zure liburuak berrargitaratzen ze beti egiten da, berriro argitaratu edo itzulpen berriak egiten, eta zuk ospatuko duzu. Neurri batean zure bizitza aldatu dela, zure semearekin, tekatiuka da bat hartzen. Iruditu zitzaidan oso zoragarria, eta baita ere, Ego Korearrei buruz daukagun aurreiritzien kin bat datorren zerbait ez, oso lasaiak, oso gauzak tamainan egitekoak direla, eta ospatzea. Ego Korear tradizioa edo jatorria da horrela ez. Bai, hori da. Azken markada batzutan oso kapitalismoak irintzitako kultura bada. Bai, K-poparen eromenarekin dabiltza, baina tradizionalki horrela imaginatzen ditugu. Imaginatu etxola zila batean, zila da Ego Koreako kultura tradizionala, gero Japoniar inbasioek eragin handi izan zuten ere, baina antxe, futoi moduko batzuk izaten dituzte, eta antetxo bat hartzen bere semearekin. Hankan, aipatu genuen zinemaldian zenolako lotura dagoen, ez? Pelikulak egiterakoan ere literatura nolabait inspirazioa bilatzean, bere pelikula, bere liburuetako bat, zinera eraman zen, de vegetarian edo vegetarian noa, ez dakite, bai. Eta beraz, irakurle alperrak zareten ontzako, pelikula eder bat ere badago, la vegetariana bezala heldu zen Espainiar estatura, baina uste nazioartean de vegetarian bezala ontzela, baina liburu eta batez ere, Hankanek, dauzka, ipuin edo kontakizun labur asko, eta hori, ni bezala liburu bat hartuta hasita buka kostatzen zaizuen hoientzat, nahi olako ipuin eta kontakizun laburragoak asko gustatzen zaizkit eta pilo bat dauzka, egia dazken urtetan ez duela bat berare kaleratu, eta baita poesia liburu bat ere. Bai. Eta hori izan zen literaturako Nobel saria, atzoko albistea, baina gaur Norvegiako batzordeak bakearen Nobel saridunaren izena iragarriko du. Eta honek ere, hemen badaude porrak eta kinielak, ze Palestinako genozidioa kontuan hartuta ikusita Israelek, Libano nola erasotu duen, nola ari den erasotzen beste hainbat herrialde, ekialde hurbila nola dagoen, hemen gauza asko gertatu daitezke. Bakearen Nobel saria ez dago errex. Daude 286 hautagaitza. Horietatik 187 pertsona dira, eta gainerako 89 erakundeak. Ikusiko dugu, ea nork irabazten. Netanyahu kiniletan dago? Ja, nik bira. Ez dakit Netanyahu hautagaitza horietan dagoen, ez dut uste ez? Ez du jakin nahi egiz. Egizu zein agertzen den hautagaien artean, Zelenski. Vladimir Zelenski badago kinieletan aipatzen da, Ukrainako presidentea. Asko aipatzen da Antonio Guterres, Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusia. Eta asko aipatzen da Svetlana Tijanovskaya dela Bielorrusiako oposizioaren kidea. Baina ikusiko dugu, ze beti ez dute jotzen horrela lehen lerroan daudenetara. Eta, ikusiko dugu ze gertatzen den interesgarria izango da kontuan hartuta
esan dudan bezala ekialde hurbileko egoera. 11:32 minutu, bagoaz aurrera gure gaurko urrengo gonbidatua aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Maier Muruamendiara Zalberdi. Txiki-txikitatik izan du dantza aldamenean. Izan ere, gurasoak euskal dantzariak izan dira, eta bera ere inguru horretan mugitu izan da. 4 urterekin, Donostiako Talia eskolan hasi zen dantzan, eta 18 urtez aritu da baleta ikasten, eta baita beste hainbat dantza estilotan ere. Donostiako udalak sustatutako Izarrak plazara lehiaketan parte hartu, eta irabazi zuen gazte zela. Eta lehen aldiz, Aukeran dantza taldearekin, 14 urte zituela igotzen oholtzara. Aukeranek 20 urte betetzen zituen artean, eta aitarekin batera, iragana, oraina eta etorkizuna koreografia eskaini zuen. Gorputzarekiko maitasunak ziur aski eragina izango zuen ikasketak aukeratzean, eta horrela, fisioterapiako ikasketak egin zituen. Donostiako Deustuko Unibertsitatean burutu zituen, baina mundua ere ezagutu du honi esker. Irlanda, naiz Brasilen izan baita. Dantza bere pasioa izanik, 2024an, dantzan gauzatzen diren lesioak lantzeko formakuntza ere jaso zuen. Aukeran dantza taldea 1987an sortu zuen aitak, Edu Muruamendiarazek, bera oraindik jaiogabea zenean, eta Maier 2018an sartu zen dantzari gisa taldean, eta arrezkero honek ere mundua eta Euskal Herria ezagutzeko aukera eman dio. Ordutik konpainiaren hainbat lanetan parte hartu du. Biz hitza, Maurizia naiz, Urrengo geltokia, Migratzaileak, Birandabilen aiurri, eta abenduaren batean estreinatuko duten, Amaman ere, bertan izango da. Aiurri ikuskizunean, mugimenduaren inguruko galderak planteatu nahi dizkigute. Zer da mugimendua? Zergatik mugitzen gara? Zein da mugitzeko dugun beharra? Zer da mugitzera bultzatzen gaituena? Guk ere galdera hauek planteatuko dizkiogu berari, baina horrez gain bere ibilbideari ere errepasoa emango diogu. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Maier Muruamendiara Zalberdi. Egunon, eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo. Izu galdera bat egin behar dizut nik ala beharrez, ez da oso galdera esango du dantza girokoa, ez da oso galdera artistikoa, baina tartea ontara zatozten gonbidatu guzti egiten dieguna. Kafe hutsa izena du tarte honek, eta nik galdetu behar dizut, ea kafe zalea zaren bai ala ez. Bai, oso. Ez diot esango orain hemen bi klub sortu direla, kafe zale ona eta kafe zale etzareten ona, agerian delako. Kaferik nahi duzu? Ez, eskerrik asko antxartu dut, justo. Ados. Hasiko naiz orduan? Bale, uste nu musika hor txetxeak gorantzi joala. Gustatu zaizu gaur egiten ari zen musika aukera zure estatu jena, bai? Ondori naiz? Bai, primera. Raila Montanen Such a Simple Thing. Ari zara, hola, ikertzen edo ze, ari zara, hola, momentuan sortzen zaizuna? Bai, enaiz oso originalizaten ari Raila Montan zalean morratua naiz, bai. Uste nun horra ari zara. Baina, kantu hau bereziki pentsatut goxoa zela, asira hori, eta zure hotxarekin nola uztartuko zen, egin dolako ikerketa bat, iari galdetu diot. Eta hori da. Bueno, Maier, eskerrik asko, gaurkoak gurera etortzeatik. Ta lehenengo gauza, ni beti hasten naiz txikitako oroitzapen hoietatik edo hasieretatik. Nola gogoratzen duzu txikitatik beti hortxe gurasoak, dantza munduan, zuere oso txiki hasi zinen baletarekin, beti dantzan aritu izan zara? Bai, hori da, txikitatik baletean sartu ninduten gurasoek, eta egia da,
bueno, beraiekin batera ni ere beste hainbat lekuetan egon naitzela dantzan, dantzan edo ikusten, eta hori. Gogoratzen duzu zertzen gurasoak ere hor dantzan ikustea? Jo, egia da, hola lehenengo imagina dakatena izan zala aukeran 20 urten nire gurasoak berriro dantzan ikustea. Azkenean, bai, asko ikusi ditut dantzan, baino hola recuerdo polit bat izan zan bai ni aitarekin dantzan aritzea edo gero beraiek dantzan ikustea ere. Justu hori ere galdetu nahi nizunez, ea gogoratzen zenuen 14 urte zenituen, egia da, gaztetxoa zinela, eta lan hori zure aitarekin batera dantzatzea ez da, iragana, oraina eta etorkizuna uste dut izenbuenak berak ere asko esaten duela. Gogoratzen duzu ze izan zen momentu hura edo? Jo, egia da nik uste dut enitzala kostiente erez nun sartzen ari nintzen, azkenean nik aukeran txikitatik bizi izan deten gauza bada, eta bertan aritzea, niretzako ametxe bat zan. Azkenean beraiek ikusten ditun dantzan, eta esaten nun, nik ere nahiko nuke horregon. Eta egia da bertan beraiekin batera dantzan egotea niretzako gauza oso polita izan zen. Nik imaginatzen zaitut ez dakit, baina hor karo kamerinotan eta zuk barrutik zer den hori guztia bizitzea, gurasoak ikustea hor, zuk ere, nik ere hau egin nahiko nuke, izan behar da oso polita. Bai, egia da, enula sinisten momentuan ere, dantzan ari nintzenean, egia da, beste hainbat estenatokitan ere ibili nintzela taliarekin edo garaikidearekin, baino ez da berdina. Azkenean, Vittorio Eugenia den estenatoki baten igotzea eta bertan zu bakarrik dantzan aritzea zeharo desberdina da. Baina arrezkero zapaldu dituzu holtzak eta abar, baina egia da, etzenula erabaki agian, ez? Nire bizitza osoa, ibilbidea, hortik zuzenduko dut, baizik eta erabaki zenuen, fisioterapia ikastea. Ez dakit nik aipatu dut, agian gorputzarekiko lotura horrek ere zer ikusia izan zekela, akaso ez, baina nolatan edo zerk eraman zintuen hori ikastera? Bai, egia da, gaztean nintzenean komentatu ziatela, Madridera jutea dantza munduan guztiz sartzeko, azkenean hemen ez dauzkagu hainbeste baldintza dantza munduan aritzeko, eta Madridera jutea komentatu zidaten, eta egia da nik buelta asko manizkiola proposamen horri, baino azkenean erabaki nuen ikasi nahi nuela, azkenean dantza mundua oso gogorra da, eta dantzan sartuz gero bertan egon bartzea jotake eta ez daukazu denborarik ere ez beste gauzetan aritzeko. Eta nik argi neukan fisio ikasi nahi nuela, txikitatik egia da lesioak ikusi izan ditudala bai dantza munduan eta bai nere inguruan. Orduan gustatuko litzaidake, beti gustatu izan zait horri soluzio bat bilatzea, lesioi soluzio bat bilatzea eta batez ere gure gorputza ondo ezagutzea. Beira ze lotura politia, fisioterapiarekin, eta gero nik aipatu dut, ikasi dezula, aurten egin dezula ikastaro de formakuntza berezi bat ere, hori dantzan gertatzen diren lesio horiek lantzeko. Hori galdetu darnien, badago esparru bat oros interesgarria, bai rehabilitazio giroan, baita fisioterapia giroan, eta bai espezifikoak diren lesio horretan, eta hor sortzen dira, dantzan hainbeste ordaritzen direnean, estres lesioak, askotan, baita zurretan ere eta badago hor mundu bat oso interesgarria. Bai, niretzako guztiz interesgarria da, gainera guk egin genuen TFG ere horri buruz izan zen, azkenean gure inguruan gauzak, oso gertu daukagun gauza bat da, baino egia da ez dagoela oso ez dago informazio asko horri buruz. Orduan, bai egia da junginela Valentziara kurtso hori egitera, bazuberako bidantzari berdin, esate zutela oso gai sakona zela, baino ez zegoela informazio horrien inguruan. Orduan, gustatuko litzaiguke, ea geroz eta gehiago dagoen horri buruz. Oso ohikoa da fisioterapia ikasten duen jendea dantzaria izatea, adibidez? Aipatu duzu beste bi lagun edo ere dantzariak, dantzariak zirela, ez da? Justo nire konpainiako batek, aukeraneko beste batek ikasi du nirekin fisio eta elkarrekin
egin dugu, baina, bueno, egia da ez dutela beste... Bai, ez kasualidadea pentsatu eta kaso, baina... Aha. Eta orain nabaritzen duzu, kaso aukeranen bertan egonda jendeak aipatzea izu, hau gertatu zait, eta, bueno, eskertzea ez, zuk gehiago ezagutzea hori, eta ez agian beste fisioterapeuta batek, beste arlo batzuk ezagutu ditzakena, baina zuk espezifikoki hori ere gehiago kontrolatzen duzu. Bai, azkenean bi izanik ere, beraientzako hobeto da, eta bai. Badako hemen galdera bat, normalen audio bitartez iristen zaiguna, baina gure joan den asteko konbidatuak teknologiekin nonbait arazo badauke. Antxon Telleria, boomer! Eta gero galdera ere, bai, haze boomerra dagoen egin da Antxon Telleria. Galdera hauxe da, komiko baten jarduna erabat baldintzatzen du publikoaren erreakzioak. Dantza desberdin egiten da publikoaren arabera? Hain serio? Esango luke Antxon Telleriak? Dantza desberdin egiten da publikoaren arabera, esango luke. Bai. Azkenean guk publikoarentzako dantzatzen dugu, kultura ere publikoarentzako den gauza bat da, publikoa ez badago, kultura ere geroz eta gutxio dago. Orduan, azkenean oso desberdina da guk publiko polit edo divertigarri edo gurekin ondo murgiltzen den bat izatea edo zeharo horrexeri eta ikustera etorri zer egin gabe, orduan guretzako bai da desberdina. Aizu Antxon Telleria, hemen ari nintzen WhatsAppez mezua bialtzen anteni. Majo, horrengoan audio bat bialdu, baina guk bialdi dizugu audioz Maierren erantzuna. I was born to love. Horri buruz ere berarekin aritu ginen, ezta? Ze publiko ezberdinak ere dauden, eta askotan hemengo gonbidatuekin aritu izan gara bai. Ez jakina den publikoaren ikuspegitik, badirudi badantzak zurrunagoa behar duela, ez dela hainbesteko zera, baina... Bai, nik ere erantzuna espero nuen hortik, ez? Interakzio horretan eragin etengabekoa dagoela, bai. Bai. Bueno, eta orain sartuko gara pixka gehiago aukeranen barruan. Esan dugu 2018tik, beraz dagoeneko 6 urte daramatzazu konpainian. Zer da bertan egotea? Niretzako amets bat. Lehen esan bezala txikitatik bizi izan deten gauza bada eta orain horren parte izatean niretzako oso importantea eta garrantzitsua izan da. Azkenean urruti ikusi ez, baino bai, ezakit esplikatu nahi zen, baino beti bizi izan dut aukeran oso gertu, baino bertan dantzatzea ez zain gertu. Eta egia esan niretzako oso polita. Karo, eta atxa? Hor dao. Bai. Hori ere, ez? Berezia izango da. Zure aitak sortzen duen hori. Hore xeritare egon zen. Hemen egon zen, bai. Ez dakit presio bat den, ez. Hor ere, karo, harremanak dira. Bai. Etxekoa ere. Bai. Erreixa ez da. Baina, jakin bar da ere eramaten. Egia da hasieran gehiago kostatzen duela, azkenean nire gazteagoa nintzen, aitarentzat ere ni bertan egotea zaila zan, baina pixkanaka, azkenean norberak ere bere lekua hartu behar du, eta pixkanaka hobeto. Esan dugu lan ezberdinetan, parte hartu duzula dagoeneko konpainian, eta nola izaten da pixka bat sorkuntza prozesua edo nola sortzen dituzue lanak bertan? Berez, gaia aitak aukeratzen du, eta gero horrekiko denak hasten gara lantzen, baita beste hainbat profesionalekin lan egiten dugu, azkenean bertan dagoen prozesu horretan dauzkagu zuzendari artistikoak, musika egiten digutenak ere, baita trajeak ere, eta azkenean denak jartzen gara lanean, elkarlanean, eta hortik ateratzen dira gero ideiak. Orain ari zarete aiurrirekin batez ere biran, eta esan dut nik planteatzen dituela galdera batzuk, nik ere botako izkizut. Ze seguraski pentsatzen dut hauen inguruan hausnartuko zenutela taldean, edo ez dakit. Nik botako izu lehenengoa, jartzen duna sinopsian uste dut. Zer da zuretzat mugimendua?
Galderak ez dira errexak. Ez, oso zaiak irutzen zaizki, baina esan dut, bueno, mentxe, piztinara. Niretzako mugimendua azkenean da norberak sentiarazteko duen forma bat. Azkenean gorputzak sentitzen duen gauza bat azaleratzea. Ezakit. Bai, izu. Orduan pentsatzen du... Galdera zaila zen erantzuna. Bai. Pentsatzen du zergatik mugitzen gara, adibidez sentimendu horiek azaleratzeko izan daiteke, ezta? Hori da. Azkenean, esaten da dantzariak hizketan ez garela hainonak, baino dantzan gero azaltzen ditugula gure sentimenduak. Argia izan agian ez zuten entzuten tanik uste nuen gogoratzen dut ni txikitan antzerkita dantzan ibiltzen nintzenean, eta beti ni askoz ere erosoago sentitu naizela uste dut dantzan, horrexeatik enuelako hitz egin behar, edo lotxa edo beste modu batera... Bueno, gauzat esango izutu jena. Nik zure dantzari doaia beti goraipatu dut, baina zure iztun doaia ere goraipatu behar da. Uste dut, zure kasuan baieztapen horrek ez duela erabateko egia islatzen. Baina txikitan gurasoek amak beti esaten zian, oholtzan zaudenean dantzan, orduan transformatzen zara. Ez antzerkian, ez testuaren bidez, ahotsaren bidez. Bai, nik nere sentimenduak adierazteko eta uste gorputza, erresago neukala, hitzarekin baino. Ados. Orain guztian, ez. Orain guztian. Bai, hoxe. Beste galderak nik uste dut agian erdi erantzunak ere badaudela, ez da zein da mugitzeko dugun beharra, bueno? Berezko dugu beharra, ez? Bai. Dantzariak erantzun beharko luke, baina behar hori, ez? Genetikoa dela esango nuke. Eta zerk bultzatzen gaitu mugitzera? Hoi da beste galdera. Ez dakit, agian filosofo batek esango luke mundua demora guztien mugimenduan dagoenez, ez? Gure planeta mugimenduan dagoenez, guk ere, ez? Badaukagula dantza hori. Dantza, ez? Edo 160 gara ura, ez da? Mareak ere biziak direnez, mugitzen direnez, gu ere mugitu egiten garela. Hori filosofo batek esango lukeena. Bueno, zu erdi filosofa zarata. Mikro bat aurrean jarrita, bai. Ezakit, zerbait gaineratu nahi duzun, Maier? Ez esan. Erantzuna gustatu zain, nire gustatu zait, ez? Bai, nik ere laportuko izut. Goiuru filosofak zioen, ez? Bueno, aipatu dut, Aiurri ez dakit orain hurbil datari baduzuen? Bai, urriak 20 igandea, Donostian daukagu. Bai, ze Iturritik jaialdiaren barruan, egia. Bai. Arratsaldeko 6etan, Okendo plazan. Ari nintzen nere buruan sartzen, Arratsaldeko 6etan, Okendo plazan. Bale. Eta egun horretan... Ari zinen, zure agenda pertsonalean apuntatu nahian. Bai, ez entzulei abixatzeko zordutan denetan onden. Hau da, zuretzako. Ez baino datorren astean. Karo, ez dut esango nere bizitza, baina, hori da, oso ondo. Bale, bardun, 20an, eta gero aurrera begira ere ez, ni hemen joaten naiz, agendan aipatzen baino, baten bat aipatu nahi baduzu? Aiurri, orain izan gara bai Getxon eta bai Andorran, justo joan den asteburuan aipatu genuen, uste dut? Bai, eta orain urrengo datak esango nuke Montmelon daukagula, Bartzelona ingurutik, ja urrengo urtera begira. Ze orain bagabiltza... Amamarekin, kontatu hori galetu behar nizun. Ikusi dut, saroben ari zaretela uste dute, zentxeguekin, eta kasu honetan hitza edo Loli Astoreka iruditu zitzaidan irudi batean, maskara batzuk ere momentu batean ikusten dira bideoan. Zer da amama edo zer ari zarete hor kozinatzen, sortzen? Aurtengo gaia da Euskal Herriko ipuinak dantzan. Ai, ze bolillo. Bai? Amama etorri zitzaigun, azkenean, gu ere orain hoian azu bezala, dantzariak eta aktoreak. Bai, ez, jaro, danetik. Eta hori, aktore lan hoietan, amama izango da pertsona
nagusia esango genuke, eta berak Loli Astoreka izango da amama, eta ipuin guzti horiek amets gaizto batetikan etortzen dira, eta orduan amama kontatzen dizkigu ipuin horiek, eta guk gero dantza bidez azaltzen ditugu. Ze interesgarria, eta ipuinak ez dizut esango esateko zein diren, baina pentsatzen dut, karo, aukera zabala dago, hori aukeratzerako garaian edo nola egin duzue, bakoitza bere iritzia eman, dira esan duzu euskal ipuinak, baina mitologia hartuta edo bestela, ze justo gaur hemen mitologia ditua izan dugu, ez, pixka bat, emozio hartxua. Eta ipuinen adituak ere bauzkagu txatean, beraz? Eta asko bai. Guk aukeratu genitun 7 ipuin, eta 7 ipuin horiek herrialde desberdinetako ipuinak dira. Orduan, azkenean, dantzarekiko loturik, ediez Bizkaian, banako bat sartuko dugu, Xuberoan, xuletinoa, eta horrekiko loturik aukeratu genitun. Aipatu duzu Bizkainoa, xuletarrak, konta iguzu ze, aukeranek pixkat hori egiten du, ez? Euskal tradizioa du oinarri, baina gero garaikidearekin nahasketa hori. Hori guztia nola egiten da? Azkenean fusioa da. Tradiziotik hartuta gero pixkat modernizatu edo gaur egun dagoen dantza mota guztiak elkarrekin jardutea. Azkenean gaur egun gehien eramaten den aspektua da, edo dantza mota da, orduan, gutxi gora bera horrekin. Adibidez, zuek dantzariok jasotzen duzue formakuntza, koreografiak, edo ikuskizunak sortzeaz gain jasotzen duzue formakuntza, edo bakoitzak bere kabuzagian dantza estilo ezberdinak ere lantzen ditu, edo pixkat hori lanketa hori nola egiten duzue? Azkenean norberak txikitatik dantza mota desberdin bat egin du, bakoitzak gero lantzen du akademietan, edo adibidez gustatzen bazaizu libre. Baina egia da gure aktuazioetan sarturik aktuazio, dantza bat egiteko segun profesionalen bateko ekartzen dugu eta lan egiten dugu horrekin. Adibidez orain amama sortzen ari zarete, ez dakit zen txegu mota iraupen edo nola funtzionatzen duen zuen. Adibidez zuek zuen lana ere baduzue bakoitzak, ez da 8 orduz kukaik adibidez, badu, beraien lanare askok badute, baina beste sistema mota bat, ez? Edo, entxeguta. Azkenean profesional moduan hartzen gera, baina norberak bere lana dauka aparte, eta orduan aldegunean normalean izaten da 8 aurrera, gaueko 8 aurrera, eta hori egia da orain berriarekin asteburu asko, ia egunero, baina, prozesua da, inbarden prozesua da. Gozatzen duzuen zerbait azkenean, ez? Bai. Eta maite duzuena, noski. Hori da. Egia, nire egia, asmoan dia baina, gogoa dut nagia. Zide karroana, esan dugu aukeranek 2017an okerrezpanago bete zituela 20 urte hoiek, baino luzarorako dauka, ezta? Espero dugu. Bai, espero dugu. Eduk jarraitzen du bertan, zuzendari eta sortzaile eta buru belarri. Bai. Eta ez du inor mugituko. Akaso zu izan zaitezke erreleboa, egun hartan dantzatu zenuten iragan orain eta etorkizun hori? Baliteke. Gustatuko litzaizuke edo imaginatu, edo akaso urrunegi begiratzea da, edo ez dakit? Gorra, ez dakit. Iristen denean, akaso. Hori da, iristen denean iritsiko da, baina bai beti pentsatzen dezula zer gertatu litzateken, edo galdera hipotetiko horiek, baina
oaingoz, aita oso ondo da hor, eta jarrai dezala, ez da? Bai. Maite nahi bihotzak ezetz badio Goizeko 11 eta 57 ditugun honetan hasi behar dugu poliki Maier Muruamendiara Zalberdia agurtzen, kaso azken galdera baterako tartea badaukagu oiana, bide batez azken Nobel ez, lehen aipatu dugun Baken Nobel sariari izendatu dutelako eta aipatuko dugulako, baina lehenik badaukagu denbora tartetxo. Bueno, galdetu baino nahi nion aipatu aita ari garela aipatzen, ezta? Baina, bueno, ama ere horregon dela beti, ezta, eta dantza munduan ere, bertan txikitatik hortxe izan duzu, uste dut, eta, bueno, aipatu ere ama, ez? Bai. Azkenean ez da hain, bueno, jendearekiko ez dauka aitak duen izen hori, baino asko laguntzen duen pertsona bada, eta beti horregon dena, eta gongo dena. Eta dantzari bikaina. Oso, bai. Hori ere, esan behar da, bai. Maier Muruamendiara Zalberdi, mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik, besarka da gurasoei, segi gogor lanean, egunen batean berreskuratuko dugu gaur janak egin dizun azken horreneko galdera hori, eta akaso orduan erantzuna izango dugu, eta bitartean beti kafe hartzeko ateak zabalik izango ditu bigarren kafeak, jakitun gainera, kafe zalea zarela, are zentzu gehiagorekin. Mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik. Mila esker zuei. Eta gurta horretiko Juri badugula, Nobel sariduna? Bai, bizi ditugun garaiun hauetan badago mehatxu batez, mehatxu atomikoaren beldur horrekin gaude, eta beraz Norvegiako Nobel batzordeak erabaki du Nihon Hidankyo elkarteari ematea, Bakeren Nobel saria esaten genuen aurrerago ez, izen batzuk bazeudela hortik, baina egian elkarteren batek jasoko zuela, horritxe izan da, Nihon Hidankyo elkarteak sortu du, Hiroshimako eta Nagasakiko bomba atomikotik bizirik atera diren Hibakusha izenekoen erakunde nazionalari. Saria eman diete arma nuklearrik gabeko mundua lortzeko egindako ahaleginengatik, eta lekukoen testigantzaren bidez arma nuklearrak inoiz berriro erabili behar ez direla erakusteagatik. Beraz oso sari aproposa eta hemendik zorionak elkarteari eta jarrai dezatela horretan lanean, ze bomba atomikoek beldur asko eragiten digute. Zoritxarrez eta gehiago egunero bizi ditugun informazioekin. Informazioaren txanda iritsi da eta guardiko amabiak diren honetan, guk lekukoa utziko diegu gure lankidei, naiz irratian esan da bezala oraintxe informazio Jana Maritorenak enbe, datorren ostiralera arte. Aio! Goiurez izarandia, bihar arte ez! Astelen arte, bihar gai. Astelen arte! Entzuleo, Kastelenan bueltan izango gara goizeko 10:05 esandakoa informazio orain, hemen naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.